Aste honetako musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Getarira etorri gara. Gaurkoan eskarrege kasko taldea ezagutuko dugu. Herri ezberdinetatik datozen musikariez osaturiko talde berri bat. Izenari erreparatuz gero argi dago taldearen musika norabidea, ska eta reggaea. Duela gutxi disko berriak kaleratu dute, Lardy Road. Hori izango da gaurko elkarrizketaren zutabe nagusia. Gaur, gurean, ska eta reggaea. Hiru pausu ezkerralderantza, bakeiago horrela dantza. Eskubian boteretara, bertan bukazten ezakelako orain ezkerresoa jaso zazura, desapegarrien zuren ondora. Eskubia hobeda mantentzea behian, gehiagin gatxazuten 36. Gure taldea sortu zen duela 3 urte. Justu lehenengo kontzertua izan zen 2023ko apirilean. Dataz gogoratzen naiz, izan zen gure auzoko jaietan, diala San Prudentziako jaiak. Eta bertan presupuesto handirik etzenez, pentsatu genuen ska eta reggae bertsioa jotzeko taldekide batzuk elkartzea, ezagun batzuk. Eta horrela elkartu ginen. Gaur egun operatibo gauden taldekideko hemen gaude gutxerara, eta gero beste bi atxako txut faltainak. Han ertzetik azitxe Libe eta Julen daude, anaiarrebak, getaiarrak. Libek piano jotzeu eta pixket behar da taldin batuti ematen direktora hartu izan dituna. Julenek tromboi jotzeu, oso ondo bat, Doin koru getxen hasi da. Gero albun Aitor daukeu, Zumaiarra. Honek hasi izanetik trompeta ikasi izun guretzako eta makina, bere partetik eta kantaurien egeu. Gero albun Zauzti Gander, gitarra, kiston makina bat. Gero abeslai berrixe, mai daukeu, noin dizko zorrera honekin pixka lehenu hasi izan eta gu oso guztua behar bai, eta usurbildi dator. Eta hemen hane, zeztutik, batxe saxofoiekin beste batekin batea, saxofoi hori eneko izango litzegela, getaiarra batxe, eta bajue aratz, getaitik batxe. Eta neu Joanes, baterixe eta aizkotitik. Eta gero beste partai bat hemen faltao litzaigukena Kike da, intxaurron duguet, zirkustantzi ezberdinatik ez dugu hemen guregin, baina bezarka hondi bat behantzat eta... Bai, hori Julenek komentau duen bezala, San Prudentzako festetako juntau ginean, bakoitza herri diferentetatik eta eremu diferentetatik elkartuta, batzuk elektrotxaranga baten jotze genuen, beste batzuk bandatikan da ezautzezian, eta harreman oso polita indeu, danon artian, da urtian poderioz, da kontzertuan poderioz, oso harreman polita, danon artian. Gure taldean edade ezberdinetako jendia gaude, 22 ingurutikan 32 ingurura arte, eta edade ezberdinetako jendia gehanez, anekdota asko ukitzitugu elkarrekin konpartiu eta kontatzeko. Eta horri gaitu igual, helburua badala baita guztien ahotsak entzutea, guztiok jartze deula gure alea taldean, izan portada egiten, izan letra egiten, eta kontzertutan ere helburua dela guztiok ondo pasatzea, horregatik kontzertu batzuk ezin izaten ditugu jo, helburua dalako gure taldeko aldan jende gehienak parte hartzea, baina badakigu juten gehan kontzertuta oso pozik jute gehala, oso gogotsu, eta nik uste hori entzuleak nabaritzen gula. Leheno aipatu da taldekide asko edo lagun taldeak edo gaur egun badia talde asko, 3-4 persona dianak taldeen, eta talde egitura hori edo talde komunikazio hori azkenen talde handitatikan asko idala jotzen, eta nik uste azpimarragarria dela 8, 9, 10 persona daudenen taldeen bertan elkartzian edo pertenentzi sentimendu hori azkenen gaur egungo joera individualista ekartzen ari dana, asko barne biltzeula ska soinuek eta reggae soinuek ez. Izan ere, taldearen izenak argi azaltzen duen moduan, ska eta reggae giroak dira taldean nagusi. Euskal Herriko zein atzerriko taldeak erreferentzia hartuta. Hori da, guk ska eta reggaea jotzeitugu eta hortik izena, hasieratik argi genuen zerbait antzagarria nahi genula sortu, ondo pasatzekoa, eta gaur egun euskal panorama musikalean gero eta gutxiago ikusten dana. Hortarako gure referentziak izan dira Eskate Lights edo
Testaruez bezalako taldeak, baina baita jaten deu Tapia Taleturia bezalako taldeen gandik, eta helburua ondo pasatzea danez, musika dantzagarria egitea da asmoa. Baina egia da, musika estiloan erreferentzia asko batzuk ditugula, edo gertuago sentitzen ditugun batzuk, eta hori adibidez Eskabidean, Fermin Muguruza. Bai, hori gaina justu kasualidadez aurreko asteburuan Eskabideanen partez jo genuen hor Elorrion, eta hor publikoa izan genuen, ginala hor Eskabidean merkea edo hacendado Eskabidean, anekdota modu. Bai, gero asko edan dugu, eta jo izan ditugu bere parea berzioa ingo goratu naiz, Jagoikoa eta Regezara hor Iruñako taldea. Justu musika mota hori asko gustatu zitzaigun hasieratik eta pixkat saiatu ginen jo ditugun berzioetan horra gerturatzen. Ez da talde bat igual jende asko ezagutzen duena, ze ibilbide motza izan zuten. Jagoikoak bere musika ibilbidean egin duena da euskal folklorean ezagunak dian kantuak rigi eska erritmotara bertsionatu eta gure helburua ere hori da eta hortik hasita guk ere gure bertsioak egin ditugu. Kantu propioekin batera zenbait bertsio egiten dituzte zuzenean zein diskoetan. Maite dute formula hori. Taldeak sorturiko kantuekin batera, kantu ezagunen moldaketa berrietan barneratzea. Justu hemen gaudenetatik 3, Libe, Aitor eta nik jotze genuen Getariako elektrotxaranga batean, elektrotxorongon. Eta Eneko faltodan saxoak ere bai. Eta pixkat horra zizilean, gure artean egin genuen oso harreman ona, Aitor horre ezagutu genuen, bera Zumaiarra delako. Eta pixkat hasi ginen ikusten guk beste musika mota batera jo nahi genuela, ez? Igual erromeritatiko edo musika beti jotzen dian kanta horietatik pixkat haratago jo nahi genuela, eta beste berzio batzutara. Eta pixkat hortik abiatuz hasi ginen inberko genuke beste zerbait, igual ska eta reggae berzio batzuk jotzen hasi, eta pixkat horra hasi zen, hori zen pixkat taldearen hasierako txispa. Ba, igual pixkat Ingalaterrako bigarren golatu hori, The Specials, The Selecter, Madness, buelta hortako taldiak izan lehizke gehien entzu ditugunak o hartu ditugun ideak gehien hartu ditugun taldiak. Gero beste talde batzun bertsioak ere izan ditugu, Xiberrutzenak adibidez, Izeon azkeneko diskoa adibidez bai izan da diskoak bastante gustatu zaiguna eta hortik haize batzuk edo ekarri ditugu. Bide horretan, taldeak etiketa propioa asmatu du bere musika definitzeko. Rural Tropic. Lantzen dituzten giro biroak eta taldearen jatorria batzen dira etiketa horren azpian. Bai, aldu izan, hasieratik pentsatu genuen ez dakit norbaitek hori erabilitzen zutezatzen norbaitek ibiliko zela. Jo justu nola nekazal auzo batean elkartzen geran, baserri batean eta bar. Eta pixkatola lehenengo kontzertu hori auzo txiki bateko jaietan izan zen, pixkat egun horretan bertan atea zen, hau da Rural Tropic, momentuan izan genuko. Pixkat gainera izan zen, nekazal auzo txiki batean jaiak erdi desagertzen ari zian momentu batean, auzoa pixka bizi berritzen hasi zen, eta beste estilo bat aurretik ohikoena etzena eman genion kontzertu horren bidez, ez? Aurretik beti izan mus, txapelketa, eskolariak eta erromeria klasiko bat, eta bueno, izan zen pixka aldaketa bat, eta horretik Rural Tropic. Bai, hori da. Gure luke ikusi besteik ez dago, gaur egun, oingu ez, kontzertutako gure entornue ondo plasmatzen zeba. Taldearen lehen emaitza 2024 urteko Zakur Andaluza disko txikia izan zen. Entsegu lokalean bertan grabatu zuten, eta bidea egiteko ezinbestekoa izan zen. Abia puntua nik uste izan zala, 2024an hola, ja kontzertu batzuk eman da geho, pentsau genunean, hau aurrea dijoa, eta ez geha estankauta gehauko bertsiotan, eta pixkat hasi ginean gure kantak iten. Hori da, horiek izan zian gure lehenengo kantak, eta asko disfrutatu genuen horiek sortzen, egia esan. Sorkuntza taldekoa izan dalako beti, bakoitzak bere ekarpena egiten zuen, eta horreko oso ondo funtzionatu digu.
eta feedbacka ere oso ederra izan da. Gu biok anai arreba gara eta gure gurasoak ere egitako baserria da. Eta hasieran lehenengo ensaioak Getarian egiten genituen, hor Getariako eskolan dagoen musika taldeen lokalean. Taldekide asko garen, ez dango lokala oso txikia denez, erabaki genuen ona etortzea, eta hemengo ganbaran ensaiatzen dugunez, gure orduko abeslaria Enekoren lagun batek grabatu zigun hemengo ganbaran bertan. Eta lehenengo laukanta guria dia, bai dia pixka erritmo bisikoak eta hola, baita ere kuriose bezala sartu eta gau paso doble bat. Baina paso doblea ere beti gure zea hori, gure estilo horrei eta gure indar horren zea eman da. Eta kasu honetan zerbait aldarrikatzeko izan da. Eta azkena Martin Larralde Txatxon bertzio hori, dana. Egunotan kaleratu da Lardi Rut diskoa, talderen bigarren emaitza dena. Kantuen sorkuntza Lardi baserrian egin dute, eta hortik dator diskoaren izenburua. Egia esan, pixkat egolatra izango zen esatean ni jarri diotela nire baserriaren izena, taldean proposatutako zerbait izan zen, eta egia esan asko eskertu genuen anaia eta biok, guk etxea jartzen dugu, baina besteek ere gu beste ematen diotelako proiektuari, eta bueno, eskertza bat izan da, baina beraiei ere asko zor diegu, eta gero Beatlesekin ere bazuen hor zer ikusia, portada Anderrek egin du, eta bertan ikusi daiteke behiak eta pasatzeko zebrabide moduko baten gure diskoan barne biltzen dian irudi ezberdinak, eta pixkat horti dator izena ere. Bai, aurreko diskoan bezala, bai kantak sortzerako orduan kantatzen bertsioak itea bai betetze egula, baina gero beste kantu batzuk bai izan dira guztiz gure gandikatea eta formula horrek nik uste nahiko ondo funtzionatu izan digula baina arte, kantu batzuk guztiz guriak, beste kantu batzuk doinu bat hartu euskal folklorekoa da guztiz guriain, ja ez dara bertsioa ere esango nuke. Eta beste atutan guztiz zerbait berriain edo bertsionatu. Diskoaren grabaketa berriz Aritzarregiren estudioetan burutzen dute, Usurbilen. 8 egunetan osatzen dute diskoa, lana eta festa uztartuz grabaketa sesioetan. Hori da, lehengo diskoarekin oso gustora geratu ginen, oso tipo jatorra zen grabatu ziguna, baina egia da hemen grabatzean eta estudioko falta hori nabaritzen dala abestietan, batez ere haizetan. Eta hortik erabaki genuen estudio batean nahi genula grabatu eta Usurbilea jungea, Maien bidez, Maien laguna dalako Aritzarregi. Eta bertan grabatu dugu eta oso gustua egon geha, aste betez, Aritzekin harremanetan. Aritzarrekin hitzein nun, batez ere Aritzen alaban laguna naizelako. Eta, data jarri genuen kanta guztik euki baino lehen. Gure intentzioa bazelako pixkat udara iristea ez, kanta multzo berri batekin, da guretako impulso berri batekin orduan, kanta guztiak euki gabe, hartu genitun 8 eguntxo berekin lan egiteko, eta 8 egun horietan, bai 4 egun egon gehala behakin lanen grabazio zuzenetan, eta gero beste 4 egunak bai izan dira pixkat gauzak aldatzeko edo detaiak entzuteko, eta horreke bai bere xarma jarri diola. Grabaketai, Aritzek uste du oso ondo pasazula, bitarte hortan, hasi que... Bai, nire kasuan adibidez, lehenengo aldi jazan grabaketa baten parte hartzen nula, eta ekipazo honekin oso ondo pasan nun. Egunero jute ginen danok, algenun danok, eta beti zeuden parriak, anekdotak, eta Aritz behare oso gustora ontzan da nik usteet gurekin. Bukau genunean jaieguna zen, eta esan genuen, venga, guain, Sagardote irajungo gauzpatzea, eta han jun ginen. Eta hane imaginauko zue, zondo pasa genuen. Entzuna ote du noizbait inork Dionisoren kondaira, Olimpoko matxen jainkonek azarien lara-laraira. Eskarregik asko nere egokituta gure garaira, ardoa edaten deguta hola poza banatu nahi da. Nahi badezu izan persona alaiagoa jatorragoa, jarra izazu pausuz pausu Dionisioren ikastaroa. Lehenengo kopa bat hartuta goruz jarri bere ahoa, ze etzan da jarri ezkero gure ardoa, lurrera doa. Gero sudurrak abitzen bada sartuko para. Lan berriarekin batera Dionisorena bideoklipa zintzilikatzen dute sarean. Taldearen izaera ederki ikusten da bertan, parrandarako kantu jostarian. Bai, garbi genuen letrak
ez diala hutsak izan behar, eta pixkat letra jolasti bat egin nahi genuen, eta pixkat koreografia edo jolas edo hitz joko bat duen letra bat da, eta hori laguntzeko bideoklip eder bat egin genuen, oso identifikatuta sentitze gehalako Dioniso Jainko Greko horrekin, bea ere rurala zalako, lehen esan dugun bezala gu bezala, baserri honetan ardoa egiten da, Dionisoak bezala, eta poza transmititzea juten gehalako berri hori, eta bideoklip hortan nor gehan eta zer izan nahi dugun oso ondo plasmatuta dago. Bai, da pixkat gure musikan plasmatzen dugu, plasmatu nahi dugu, pixkat gu geana talde bezala. Azkenian ondo dago alde batetik ondo pasatzea, eta parranda itia, eta hortan oso ondo pasatzen dugu eta asko ite dugu, baina beste aldetik gaur egun inguratzeigoen gai sozialak eta gehien bat kezkatzeigoenak eta gaur egun borrokako temak dianake, horiek ere nahi ditugu. Eta iake kontzertutan espazioak okupatzeko aukera dakaula, mezu hori zabaltzia, ze gutxillo ez. Bideoklipak grabatzen bi oso neska jatorra eta gazte eduki genitun, eta esker bereziak Libe eta Leireri, baitare bultzatzeko behaien gogua eta entusiasmoa grabaketa saiotan hasteko, eta horretik eskerrik asko bat bialtzeio hemendik. Ander Garaiar taldekidearen eskutik dator diskoaren artelana. Bitxikeri ugariz bete dute azala, tartean The Beatles taldearen keinu zuzen bat ere. Batetikan Libek esan duen bezala, irutzaitzaigun diskoan ditugun kanto ezberdinak Lardi Road o Lardi baserriak nahiko ondo betetze zitula. Azkenean batetik genuen igual Mastia, gero bestea Gomazko gizona eskizuko histori bada kontatze deuna. Orduan irutzaigun baserri honek ondo inguratzen kontzeptu bat, gero beste bideak hartze hori bai genukalako, eta hortik izan zen Lardi Road, eta Lardi Road horren barruan, nahi genuen joku bat Abbey Roaden disko famatu horrekin. Kontzeptua igual buruan genuen Abbey Road horrekin, baina esan zen, ingo da horrena bozeto askar bat, eskuzindako marrazki bat hartu genuen, esan genuen, honek aldu izan. Eta gero igual gehiago izan da, baliabide faltagatikan edo azkenean gauzakin inberritugulako pipa. Eta esan genuen, hause marrazkia más o menos aldatu, argazki batzu gainan jarri, da hori izan da azkenean gure diskuan azala esango genuke. Baliabide gehiago izango banintun, denbora gehiago, landuko genuke gehiago ilustrazio batzuk zartu, baina honekin irutu zaigun nahikoa zala eta aurre. Hori berak esaten du, baina benetan asko gustatzen zaigu, eta makina bada, ez da baliabide falta. Askizuko bide ilunetan dabil Gomazko gizona, aholku bat eman zion liburuak, kontuz ez aitzala ikusi munduak. Izan ere, taldean ezaugarrietako bat haize sekzioaren freskotasuna da. Urteak atzera gurean nagusi ziren joera honetako taldeak, baino egun talde bakan batzuk geratzen dira soilik. Horietako gehienak eska eta reggaera bideratuak. Bai, nik uste pixkat itzaldu dala, baino gehatzeian taldiak haize sekzioakin gehiago diala, bai eska eta bai reggaea sustraioietak gehiago lotuta daudenak, eta ez dianak hain gaizki itzein da edo patxangeruak. Bai, gaina justo taldea sortu genunak edo hasieran ideia izan genunak egia da, ginean elektrotxarangan haizeak jotzen genituen pertsona. Libek teklatua jotzen du eskarrek asko, baina berak saxoa ere jotzen du, eta elektrotxarangan saxoa jotzezun, Aitor eta nik ere tromboia eta trompeta, eta Enekok, gaur justu ez dagoena, saxoa. Orduan baita taldearen ideia beste talde horretatik datorrenez, pixka nik uste igual haizeak izan dutela presentzia berezia taldean. Gero egia da guk haizeai ere garrantzia ematen diogula, eta haizeak sartzeak diziplina bat eskatzen du edo urte batzutako ikasketa bat eskatzen du. Gure kasuan gure haize guztiek musika bandetan jo dute, eta gaur egun dena ja nahi deun gizarte honetan, igual baita lan gutxio eskaintzen zaio horri. Baina guk DJei espazio bat du nahi dugu. Aita eta bizemek zara solan.
Taldean abeslari ugari dauden arren, ahots melodiak mailik lantzen ditu azken aldian. Taldera batzen azkena izan da, baina nortasunez abesten ditu kantuak jada. Ni urrian sartu nintzen, gutxi gora bera urrian izan zen nire lehen ensaioa behaiekin, eta orduztik 6 bat kontzertu eman ditu ala ustet. Eta taldea aurreko kontzertu arte, 2 kantante edo 2 abeslari egon dira kontzerturo, eta bai aurretik egon izan dira baieneko talara, edo tartekatzen jun izan dira. Berez melodiak bai nik emateitutela eta gero Aristi hor saltoka kantatzen ibiltzeala, eta orduan bai konpartitzen ditugula kantetan zatiak. Bai dela igual pixka taldean intentzioa abeslari bakarrean ez zentratzea intentzio guztian, nahiz eta kasu honetan esan dezakeran indar bat dakala hotxak, pixka talde guztiak presentzia iguala eukitzea, toki igualak okupatzeko eta denak aportatzeuelako kantari bere xarma. Orokorrean, 2 abeslari egotean ideia da poza transmititzea eta gero eta jende gehiago egon eszenarioan, iruditzen zaigu gero eta zabalagoa dela hori. Azken urteetan aldaketa ugari izan da Euskal Herriko musika panoraman. Gau giro aldatu da, eta musika berriak sartu dira indarrez. Horietako asko, kantu jartzaile eta DJen eskutik. Nik uste gauetan gogoa dagola ondo pasatzeko, eta Euskal Panorama musikala gaur egun txikitu dula espektro hori. Eta guk pixkat bideratu nahi dugu hau pozea, eta horregatik gure mezuak dantzagarriak dira, baina dantzagarri izateak ez du esan nahi ez dutenik pixurik, edo ez dutenik indar politiko bat, edo pentsamendu jakin baten lerratzea. Betiek esaten gaztiak igual ez deula uste eska musika eta hitzeuen ikan, eta guk igual esatean eskarrek asko, eskatalde bat, pentsatzeu igual ez diala izango hain gustukoak edo, baina bai igertze dugu, jutegan lekuta jutegala, bai jendeak sorpresa sartu edo bai dantzatzeula, edo doinuak bada eskia. Tan naiz eta jende gutxi izan eska mugimenduan edo dantzagarriak diren edo beste musika estilo bateko joera dazkenak, personaiek ere eskaini behar zaiela musika. Tan naiz eta gutxi dian, hortako daudela baita ere taldeak, ez? Hor garrantzia ematen diogu baita genero ikuspegiai, izan eska taldetan ez da ohikoena emakumeak presentzia eta emakumeak holtza hartzea, badakigu beste espazio batzutan ere ezetz, baina dantzan eta mugimenduan emakumeak holtzaratzea zaila izan da historikoki eta gure aletxoa jartzea dugu horri ere. Kantu berriak kalean talderen helburua zuzenean jotzea da. Pasaden apirilean Alemanian izan zen banda, eta uda honetarako Euskal Herriko jaiguneak dituzte jomugan. Uda hontako gogoakin gaude, kontzertuak emateko, gure kanta bai berri, bai sarrak, bai etortzeianak Euskal Herrian ziar, eta kanpotikan etortze baldin baiare deitzi guden tokitan ziar zabaltzeko, eta gure motivazioa azkenian hori da, kontzertuak ematia, gehien bai. Bai, eixea hasieratik taldiek oso ondo funtziona dugu lagun talde hortan, ez geha izen sekule kontzertua ematea guz, da geho bokaiu janda buelta. Ez gexen bat guztau izen zaigu gurire esan dezuna hango jendie zautu, juerga pixke bota, beste taldie gaitu eta ondo pasau. Momentuz, diskoa aurkezteko intentzioakin gaude, udatan ziar hainbat kontzertua azkau lotuta, Instagramian dakau ez da, lista bat gure kontzertuak nuen eta noiz izango ian, bitartean udara politia pasau, elkarrekin, anekdota gehiago kontatzeko zoik. Eskarrek asko. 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 Eskarrek asko.